Egunon, bideo honetan fluidoak aipatuko ditugu. Beraz, jakin behar duzuen lehen gauza da definitzea edo jakitea zer den fluido bat. Beraz, fluido bat isurtzen alden gorputz bat da, ez du forma berezirik eta moldatzen da bere eduki ontziari. Beraz, hori ulertzen baduzue, egen nahi du fluido bat izaiten aldela baizik edo gas bat edo likido bat. Hemen ikusten duzue, hartzen badugu ura, uraren kasuan isurtzen alda, eta egokitzen da bere edukiontziari, eta berdin airearentzat. Fluido horiek ez direnez solido bat bezala mugitzen, fisikan sortu da arlo berezi bat haien mugimendua aztertzeko eta hori deitzen da fluidoen mekanika. Beraz, arlo honetan, badira lege desberdin batzu fluidoen mugimenduak esplikatzeko eta ulertzeko. Eta beraz, gai honetan, helburua izanen da horietariko 3 ongi menperatzea. Beraz, lehen legea presioaren definizioa da, baina lehenik ulertu behar da zer pasatzen den fluido batean. Beraz, hemen duzue fluido baten kasua, beraz, pentsa dela ur baso bat, hori. Barnean badira ur molekulak mugimenduan, eta mugimendu horren intentsitatea edo molekulen dinamismoa lotua da temperaturari. Eta molekula horiek jotzen dituzte edukiontziaren paretak. Pentsa dela bihar bat bezala, barnean badira bolak mugimenduan eta jotzen dituzte paretak. Eta beraz, presioa da molekula horiek zer indar egiten duten pareta metrokajatuka. Eta presio hori, presionen unitatea Pascal deitzen da. Bigarren legea Boyle-Mariotten legea deitzen da. Eta lege honek erraiten digu temperatura finko batentzat presioa bider volumena konstante bat dela. Beraz, hartzen badugu hemen 3 eskema horietan dena adibidea. 3 kasuetan gasek badute presio desberdin bat eta volumen desberdin bat. Baina ber temperatura mantentzen badugu, 3 kasuetan, P bider UB konstante bat da. Lege horren bidez, ulertzen aldugu urpekari batek jasaiten aldituen arriskuak. Beraz, ikusiko dugu 3. legean, geroz eta sakonera handiagoan likido batean, geroz eta presio handiagoa dela. Beraz, gure birikek berdituzte 5 litro aire inguru ongi funtzionatzeko. Beraz, hemen urazalean dudan pundua deituko dut bat, eta hemen 10 metroko sakoneran 2. Boyle-Mariott legearen arabera, badugu P bat bider V bat, berdin P2 bider V2. Baina, oraintxe ejan dugu P2 handiagoa dela P bat baino, sakonera handiagoan delako. Beraz, berdintasun hori mantentzeko, egan nahi du V2 tipiagoa izan behar dela V bat baino. Eta horren ondorioz, ber airea txikitzen badugu gure biriketan, geroz eta sakonera apalagoan, geroz eta volumen tipiagoa izanen da gure biriketan. Baina egan dugu hor gure birikek ongi funtzionatzeko, berdituztela bortxaz 5 litro aire inguru barnean. Beraz, hemen ez ditugu utziko gure birikak volumen tipiagoarekin, baizik eta airea berriz hartuko dugu volumena 5 litro arte eramaiteko. Hemen, 10 metroko sakoneran. Beraz, arrisku handienak ez dira izanen jaustean, baizik eta berriz igotzean. Erran bezala, hemen bigarren puntuan, 10 metroko sakoneran, bertitugu 5 litro aire gure biriketan. Eta beraz, berriz igoko girelarik bat pundura, erran dugu Boyle-Mariotten legearen arabera badugula P bat bider UB bat, berdin P2 bider UB2. Baina hemen presioa askoz handiagoa da hemen baino. Beraz, P2 handiagoa P bat baino. Egen nahi du UB bat handiagoa izanen dela UB2 baino. Beraz, hemen puntu honetan gure biriken volumena handituko dela. Eta izaiten alda askoz handiagoa. Eta horrek justuki sortuko ditu arriskuak gure birikak eginak izan direlako 5 litro aire baizik ukaiteko. Oraina, azken legea, deitzen da hidroestatikaren lege fundamentala edo Pascalen legea, eta erran bezala, lege honek azaltzen du presioa likido batean igotzen dela sakonerarekin. Beraz, erraiten digu bi puntuen arteko presio desberdintasuna, beraz B eta A puntuen arteko presio desberdintasuna, dela likidoaren masa volumikoa, bider G, astuntasunaren intentsitatea lujan, bider
bi puntuen arteko altueraren desberdintasuna, metrotan. Beraz, hemen kasu egin behar da unitateei. Lege hori, Pascal deitutako zientifiko batek aurkitu zuen, arno upel batekin esperimentu bat eginez. Beraz, esperimentu horrentzat bazuen upel bat urez betea, eta upel hori lotu du tubo batekin, eta tuboaren barnean ura sartuz, momentu batean upela usten da. Eta gero ber esperimentua egin du hartuz diametro handiagoko tubo bat, eta kasu honetan upela ez da utzi. Beraz, horrek egan nahi du, presioa likido batean altueraren araberakoa dela. Orain, ikusteko nola baliatzen diren hiru lege horiek, eginen dugu jakitate kontrol batean ukantzen duten ariketa. Beraz, lehen ariketa hori. Beraz, zuzenketa begiratu haintzin, biztan dena, entxatu zuen aletik egitea. Beraz, ariketa honetan, urpekari bat jausten ari da urez betetako putzu batean, 20 metroko putzu batean. Lehen partean, eskatzen digute lehenik zein den presioa altuera 0 denean, beraz, uraren azalean. Eta ondotik, 20 metroko sakoneran. Beraz, egin behar den lehen gauza da egoeraren eskema bat. Beraz, hemen egin dut. Ardatz bat altuera dirazteko, beraz, 0 metrotan hemen uraren azalean eskatzen digute zeimatekoa den presioa, eta ondotik 20 metrotan. Beraz, 0 puntua airearen kontaktuan denez, erraiten aldugu presio atmosferikoa dela 0 metrotan. Beraz, balio hori, emanazen datuetan, zenbatekoa zen presio atmosferikoa. Orain, jakiteko 20 metroko sakoneran zenbatekoa den presioa, erabiltzen aldugu badakigula hemen zenbatekoa den presioa 0, eta badugula altuera desberdintasuna bat eta 0 puntuen artean. Badugu formula bat, Pascalen legea lotzen dituenak altuerak. Beraz, hori. P bat ken P0 da uraren masa volumikoa, bider astuntasunaren intensitatea, bider bi puntuen arteko altuera desberdintasuna. Hemen, kasu egin behar da formula honetan, askatzen dugularik P bat, eta ondotik kalkulatzen dugularik, zeta bat altuera negatiboki hartu behar da. Eskeman horregatik, idatzi dut minus hogei. Zenta jausten ari gira. Hartu behar dira koordenatuak. Eta atxemaiten dugu presio hori. Eta ondotik erakutsi behar dugu presio atmosferikoaren hirukoitza dela. Beraz egiten aldugu P bat zati P0 edo P atmosferikoa, eta atxemaiten dugu gutxi gora bera 3. Orain, ariketaren bigarren partean, urpekaria jausten ari da eta badu botaila bat oksigenoa hartzeko. Eta gure helburua izanen da atxemaitea zenbat denboraz irauten alduen botaila horrekin. Hori bi galderan. Baina lehenik berriz ere egoera irudikatzeko egin dut hemen eskema bat, hemen bi bat galderan diren datuak irudikatzeko. Beraz egiten digute botailaren volumena V bat deitzen dela, barnean den presioa P bat, eta oksigenoa hortik ateratzen denean, hartzen duela V2 volumena, kalkulatu beharko duguna, eta P2 presioan dela. P2 presio hori da 20 metroko sakoneran den presioa. Beraz, bi bat galderan lehenik eskatzen digute lotzea lau handitasun horiek. Hori da Boyle-Mariotten legea. Beraz, Boyle-Mariotek egiten digu P bat bider V bat, berdin P2 bider V2 ber temperatura mantentzen badugu. Bat balioak botailaren barnean dira, eta bi botailatik kanpo. Beraz, hemen egesteko ondoko galdera, jadanik eman ditut zein diren nire datuak, P bat emana zen, botailaren barnean 200 bar direla, V bat 12 litro, V2 sekatuko dugu ondotik, eta P2, da hemen 20 metroko sakoneran den presioa, beraz, hori ez da emana hemen testuan, baina kalkulatu dugu lehen partean presio hori. Beraz, da 20 metroko sakoneran den presioa. Beraz, botailaren autonomia kalkulatzeko jakin behar dut zenbat oksigeno volumen hartzen aldituen lehenik. Beraz, horretarako aplikatuko dut Boyle-Mariotte legea eta askatuko dut V2.
sekatuko dugu zenbat oksigeno ukanen duen 20 metroko sakoneran. Baina formula aplikatzeko hor kasu egin behar zen gure presioak ez ziren 100 unitatean. Hemen badugu 100 bar eta hemen paskaletan, P2. Beraz, edo bata edo beste aldatu behar dugu 100 unitatean ukaiteko. Nik aldatu dut 100 bar, pasatu dut paskaletan. Ariketaren datuetan emana zen nola pasatzen giren bajetik paskalera eta gero atxemaiten dugu volumen hori. Ez dugu oraindik bukatu, hor egan behar dugu zenbat denboraz irauten alduen volumen horrekin, zentaguk badakigu minutu batean hartzen itula 15 litro. Beraz, jakin behar dugu, 806,7 litrorekin zebat denboraz iraunen duen. Eta horretarako, biderketa gurutzatu bat aski da. Eta atxemaiten dugu denbora hori. Orain parte honen azken galderaren zat, egan behar dugu nola latuko den boteilaren autonomia sakonera apalagoan. Beraz, hemen irudikatu dut eskema horrekin, ber boteila hartu dut, P bat eta V bat mantentzen dira ber boteila delako, baina ezagri dut boteila hori 10 metroko sakoneran. Beraz, oksigenoa ateratuko denean hor boteilatik, izanen da P2 prima presioan, egan nahi baitu 10 metroko sakoneran den presioa, eta hartuko du UB2 prima volumena. Beraz, berriz ere idazten aldugu Boyle-Mariotten legea, horrela, eta oartzen gira P2 prima 10 metrotan izan tipiagoa dela P2 baino. Ikusi dugulako sakonera apalagoan presioa tipitzen dela. Baina berdintasun hori mantentzeko, oreka mantentzeko, P2 prima tipiago denez P2 baino, UB2 prima izan berdan diago UB2 baino. Beraz, urpekariak ukanen du oksigeno volumen gehiago. Eta horretarako autonomian diagoa izanen du. Orain, ariketaren azken partean, aztertzen dugu zer pasatzen den urpekari batentzat bere belarriaren aldetik. Beraz, hemen dugu belarriaren eskema bat, hemen ezkerrean belarriaren kanpoko aldea, beraz, uraren kontaktuan, egan nahi baitu hemen kanal honetan badela ura, eta ur honek presio berezi batekin egiten du indar bat timpanoaren gainean. Eta eskuinean badugu belarriaren barneko aldea, beraz barnean bada airea, eta aire honek badu presio bat eta egiten du indar bat timpanoaren barneko aldean. Urpekari bat geroz eta gehiago jausten denean urazpian, geroz eta min gehiago sentitzen du timpanoan, eta horren konpontzeko baliatzen du maniobra bat deitzen dena valtzalba. Beraz, ariketa honen edo parte honen helburua izanen da maniobra horren ulertzea. Beraz, lehen galderan eskatzen digute, zer izanen den hor aireak egiten duen indarra timpanoaren barneko aldean. Horrentarako badugu hemen timpanoaren azalera eta airearen presioa. Beraz, hemen datuak zerrendatu ditut eta aplikatuko dugu formula hori. F berdin P bider azalera. Beraz, hor kasu egin behar dugu, hor itzen bazizte formulan azalera metro karratutan izan behar da, horretarako hemen unitate aldaketa bat egin dut, eta gero aski dugu formula aplikatzea, eta atxemaiten dugu 7 Newton. Orain, bigarren galderaren zat, erraiten digute 20 metroko sakoneran, urak egiten duela 21 Newtoneko indar bat, timpanoaren gainean. Beraz, hemen eskema batekin adierazi dut, barneko aldean badugu 7 Newton, beraz hori aireak egiten duen indarra timpanoaren barneko aldean, eta kanpoko aldean urak egiten du 21 Newtoneko indar bat. Beraz, esplikatu behar dugu zergatik urpekariak min handia sentitzen duen, eta zertan laguntzen duen valtzalba maniobrak. Beraz, badugunez indar 3 aldiz handiagoa kanpoko aldean, timpanoa deformatzen da. Eta horretarako min handia sentitzen du urpekariak. Eta maniobra eginez, zer pasatzen da, igotzen dugu barneko aldean egiten duen indarra, airearen presioa handituz, eta beraz gehiago oreka bat atxemaiten da bi indarren artean, eta ondorioz timpanoa gutiago deformatzen da. Horregatik min gutiago sentitzen du.